Besarkada bat behar dut. Behar izan aditza, nork kasua. Kaixo lagunok. Gaur, zer behar duzu? Galderari erantzungo diozu. Nik kafea behar dut. Ni irakaslea naiz eta gauza hauek behar ditut. Arbela, ordenagailua, materialak. Orduan, zer behar dut lanean? Nik arbela behar dut. Nik ordenagailua behar dut. Materialak behar ditut. Eta zuk? Zuk zer behar duzu? Zuk ordenagailua behar duzu, konexioa behar duzu, bideokamera behar duzu. Zer behar dugun esateko? Honela osatuko dugu esaldia. Nork, nik. Izen ordaina, nork kasuan jarriko dugu. Subjektua da. Zer? Kafea, ordenagailua, eta ondoren, aditza, behar dut. Adibideak, nik kafea behar dut, edo nik ordenagailua behar dut. Objektua singularra bada, a jarriko dugu, eta aditz laguntzailea ere singularrean, behar dut. Objektua plurala denean, ak jarriko dugu, eta aditz laguntzailea pluralean, behar ditut. Ondo ezta? Behar izan aditzak beste funtzio bat dauka. Gero egingo dugun zerbait adierazteko erabiltzen dugu, eta honako esaldiak egiten ditugu. Zuk idazlana egin behar duzu. Aztertu egingo dugu esaldia. Zuk nork kasua. Idazlana zer. Egin ekintza izango da. Eta bukaeran aditza behar duzu. Beste adibide bat ikusiko dugu. Nik ordenagailua piztu behar dut. Lagundu esaldiak osatzen. Nik ordenagailua behar dut. Zuk azalpenak behar dituzu. Nik liburua behar dut. Hitz gutxitan zer behar duzun adierazteko, hauxe duzu eredua. Objektua singularra edo plurala denean. Gero zer egingo duzun adierazteko, honelako esaldiak egingo ditugu. Izen ordainak nork kasuan. Behar izan aditza. Agur eta laster arte.